Biografia dan, biografian kontuak, ez ait iruditzen galdera pertinente badanik, ikuspuntu literariotik, ia ni bizan duten edo ez du importa. Eta orduan hori galdetzen badiate hori erantzungo ez dela pertinentia ez erantzungo, ja diot jakin dezazuen. Eta beste, eta zehozaga izan beren horren ari da, baina baina ez dintzen. Zaitela pertinentea egin zen. Bai, eta gainera, liburu irakurri ostian, okurretzen zaizun bakarra edo interesatzen zaizun bakarra alde morboso hori baldin bada, edo nik idazle bezala edo zuk irakurle bezala, zehose gaizkin dugu, orduan hobeto ezin alderarik, eta jazta. Eta, liburuak oinarra ditzu, antxina beste gauzatzuk aipa ditzu, baina berezitasunetako bat da oharra ditzuala, oharra bukaeran. Eta orduan, oitzutea ez hausten entzat olako gauzketara edo deseroskoa iruditzen bajatzue bi marka erabiltzea beralde izela, bate baino goizok erabilidu dira, eta esan dira oso ondo gonzaiola eta ez duela zurik euki, orduan hori aholku praktiko bezala nik hori itzen dut horrelako liburuekin. Zer, masterrean eta asko tokatzen da. Baina, bestela hau erabili daiteke atzeko kontraporta dana, klak edo egartzan zea hori.